Mundua begien bidez ikusten duguna ez ezik, hitzen bidez esaten duguna ere bada. Hitzek mundua adierazten dute. Azken batean, hitzak dira munduarekin harremantzeko daukagun lanabes nagusiena. Hitz desberdinen bidez mundua modu desberdinean deskribatzen dugu. Euskaldunok euskara darabilgu mundua deskribatzeko. Euskaldunok euskera erabiltzen dugu errealitatea margotzeko. Horregatik, euskerazko kazetaritza ezinbesteko proiektua da euskaldunok mundua deskriba dezagun, eta horregatik berria guztiz beharrezkoa da herri honetan bizi garen euskaldunentzat. Nik bat egiten dut Geroa Zugan kanpainarekin.